Baina geranio haiek sinesgo gogor batzuk ziren, eta denbora luzean jarraitu zuten marmarka, lotxa izpirik gabe. Bizimodu aldatu nahi eta ezin izan badut, ez da nire erruagatik izan ezue. Erruki zaitezte galtzerti suizide eta desesperatu honetaz, oio egin nien azkenean, estu eta larri dagoenaren itxura eginez. Nik banekien, errukia sentiarazten banien, bakean untziko nindutela. Eta halaxe gertatu zen. Galtzertiok, inozo itxura izan arren, badakigu zer den bizirautea. Eta geranioak, landare gehienak bezala, bihotzunekoak dira, haindiuste xamarrak, hori bai. Dena den, sinez gaitza izan zen, balkoi hartan egin nuen egonaldi laburrura. Geranioek eta nik neuk uste genuena baino laburragoa behintzat. Egun senti aldera, haizeska bat atera zuen, eta ustekabean nire zori aldatu egin zen. Pixka bat astindu eta kalean erortzen utzi ninduen. Kontu handiz, emeki araona geldo batean, zuaitz eta kostoak udazkenean erori ohi ziren bezala. Nire galtzerdi bizitza osoan sentitu nuen zirrararik biziena izan zen. Lurrean etzanda, enintzen kezkatu etorkizunaz. Txarrena pasata zegoela iruditzen bizitzaidan. Hau, hegaldi labur bat izan da segura asko, esan nion neure buruari lasai asko. Hegaldia Pliniok erabili ohi zuen hitza zen. Paketez, kartazalez eta gutunez betetako soto batean egiten zuen lan. Eta basordi bat hartzera ondoko taberna batera irteten zenean, hori esaten zien beste. Hegalditxo bat egitera noa.